donna, katona, zutondoa, naitona, lepotik bera, kutuna, azen neska mutiltun, tuna, badugu zuk ez duzuna, aceituna. Donna, katona, zutondoa, naitona, lepotik bera, kutuna, azen neska mutiltun, tuna, badugu zuk ez duzuna, aceituna. ¿Aló? Paola, soy Julia, ¿me recuerdas? Julia, amiga, ¿cuánto tiempo? ¿Cómo le va? Bien, Chino, pues ajá, tú sabes, aquí las cosas no están tan bien, están tremendas. Ya sabes lo de la enfermedad de mi hijo. Sí. Bueno, el tratamiento va bien, como que sí está funcionando. Los médicos dicen que sí está avanzando y que con la ayuda de Dios puede que se recupere muy pronto. Eso es muy chévere, Julia. Me alegra mucho, mujer. Sí, pero el tratamiento es muy costoso y con mi sueldo no me alcanza para nada. Había pensado que me podría ir con ustedes a Bilbao, porque allá pagan mejor que acá, entonces podría darle la plata a mi mamá para que me pague el tratamiento. ¿Venir conmigo? Julia, somos demasiados en el departamento. Si quiere, le puedo ayudar a encontrar trabajo de interna cuidando a un señor mayor. Así no tendría que pagar ni arriendo ni comida. Ay, amiga, le agradecería mucho, de verdad. No es nada. Gracias, Haga amiga. bien, que yo le ayudo. Se lo voy a agradecer siempre. Ama, nik uste dut nizkamenen aukeri honena izango dala, Bestela... Ez aukera bat, ez erresidentzia batera jentera da. Erresidentzia batera, lehenago, hil! Ama, hankak ez deko zuen bezain indartzu, eta orain ezin zara egon bakarrik etzea. Laguntza behar duzu, eta guk, denok, lanpetuta gabiltz gure biharretan. Lasai, Begoña, pertsona jator bat bidatuko izu, eta ni etorriko nahi zarrataldero zurekin agotzera. Ez zara bakarrik nago. Ba, Begoña, nik ez dut deskargatuko egoitzaren aukera. Hor, oso ondo zainduko zaituzte. Eta zure behiniko pertsonekin egon ahal izango zara. Entretenituagoa hemen eskame batekin baina. Gainera, egoitzaren prezioa, etxea balokatuta lotu genezake. Eta, zer egingo dut nikan bertan, Egungo zu egon telebizio baten aurrian aparkaute? Salvame, ikusi! Hainbeste guztetan baiatzuk zaharretxiek, joan zaitzek, zeu. Miren, Begoñak argi utzi du ez duela egoitza batera joan nahi. Gainera, dirua zorionez ez da arazo. Claro. Ni bestelako aukerak ematen izaten nuen. Ados, arrazoi edeko zue, baina... Nola aukiko dugu hemen emakume bat sartute ni zaintzen egun zuen? Ba, ama, badaude kanpotik datozen emakume asko, lan hori egiteko prest. Gainera batzuek nahiago dute internagon, eta hola, etxe baten alokairua aurreztu dezakete. Kontuz, Ni badakit zer den. Aberaz familia baten etzien egon lan egiten. Horrela, etorri nintzen Bilbora. Eta ez da gauza gozue. Entzun do, jende asko aprobetsatzen dela, Ameriketatik eta datozen goitza horrekaz. Bai, ara da. Etxe honetan, ez da hori gertatuko. Hemen, ez da eskarorik egongo. Ondo entzun, Etxe honetan, ez. Bai, ama, lasai. Badakigu, mila bide kontatu diguzu, Aitzitze, Gorria zenez, gerran egin zutela. AHB, Kartzane Gonzala... Familia hau beti izan da komunismoaren gotorlekua. Bai, ez egin barre, inoz horrek. Zuek biok, arrantzale familia batetetik zatozie. Zuen aitzik, bakarrik itzazua ezagutu zuen. Eta nik, portuan, sareak josten. Eta etxe batean lan egiten. Bai, ama, lasai. Ez, bihar ginek zari ezuek, Etxeak garbitzen da bezen horiek bezala. Hombre, neskame bati ez diozu ordaindu nahi izango arkitektu bat bezala, ez da? Informatzen ibili naiz eta 1000 euren goiro ordaintzen diete hilea. 7 egun aztien, nirekin, egun osue, hemen sartute, eta 1000 euro. Eta janaria eta etzea, klaro. Hori ere bat da dirua. Kontuz, lan egiten duzun lekuek? Ez da etxie, lan tokie baizi.
Eta zuk, zenbak eskatuko zenduke horrelako bat egiteagatik? Nik profesional kualifikatua naiz. Arkitektua, ez ikasketarik gabeko torkina. Eta zure gurasoak ez ziren ikasketarik gabeko torkinak? Ze azkara aztu jatzen nondik zatozien. Arkitekturan oso kualifikatua izango zara. Baina memoriarik ez dakoz. Lasai ama, ez kezkatu. Ondo baino beto ordainduko dut zagu. Hona etortzen danak ez da gure kezarik eukiko. Egon lasai. Ondo ez da. Hala, guazen zukaldera. Zerbait hartuko dut. Ilargitan astelena zenbat aste zatzera bidez idorretan barrena bilatzen da horrela baina tanta bat bera ez du asmatu gaua zenbat leio hankaz gora epeltasun erregua baina gaur ez da giro gauari kea dario maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio zelatan dabiltzan ez zaidazu berriro zein den zure baldintza zoaz ez itzuli hau ez da egia okela gordina sentitu ezina maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio maitasun ezak plazer errezak ez dute balio. Kaixo neska! Zer moduz? Aspaldiko, Txibakean! Non izkutatzen zara? Esan egandik iez ibiliko, ez da? Txibakean! Oso neska raroa da, gauza raroa da.
Ondo zaude? Gandira! Nor, hemen gu bakarrik gaude. Mitetote eta bere morroiak. Begiotan okoteta ez deatakerik ematen. Egon da zain. Ni zurekin geratuko naiz nahi baduzu. Gu bakarrik gaude bat, bezinor. Ni ezagutzen zaitu. Esantzeko plazan egiten duzulo, ez, ha? Bai. Nire ikusi zaitut inoiz. Ni nora naiz. Ni jardi. Venga, ibilia zara? Ez da nekatuta nago. Ez daukat indarrik izan zeraino heltzeko. Venga, zerbait aurkituko dugu gaua pasatzeko. Irubi bat, kantetik kantoira. Baina hemen ere bai. Hemen ere zerre bat kendu eta pintzoa jarri. Iriko lekurik oneak ari dira izorratzu. Baina zema da puta da hau. Etxe arkitektura deitzen diote. Hostil arkitektur. Tendentzia berriak. Badakizu, diseinu moderno gu kaletik ateratzeko. Itxuz egiten dugu euren postaliria. Gu kaletik ateratzeko? Joder, errez dute. Egin ditzatela pizuak, etxe gaigontzat. Edo aterpi duinan, egun ostragolan izateko. Eta ez ilitera zitrin batzu. Etxe bizitez eta ez alda denon eskubidea? Ba, listo, amaitu da problema. Ondo legoke, baina antza nahiago dute honetan gastatu diru publikoa. Baina zer gertatzen zaire honetako agintariei. Nori egiten dio kalte guk, hemen lo egitea. Igual uste dute, kalean lo egiten dugu agotetak zaigula gote, jode. Antza, kaleak ez dira denonak. Mintzo badarikiatuak, zer bezaten dute, fakirrak garela? Algarera saltuko nizkio genik ipurtxolotik. Venga, guazen, zerbait aurkituko dugu. Irubi bat, kantetik kantoira. Baina ere itxin dute. Ezkaierako nita oso egiten zen dugu. Jabroiak. Baina hien honek ez dauka biozikularrea dara. Ez, hor diru zorroa eramaten dute. Eta ondo beteta. Jabroiak. Irubi bat, kantetik kantoira. Begira, hain jende gehiago dagoela ematen du eta ez dut obrarik egin. Egin dezakegu lo. Bai. Venga, guazen. Baina, gehitu zer datorren handik. Zer! Etorri guapaz! Hemen bere ingo duzuela gurekin! Mira, jaunko batik atzera babozoak! Venga. Ez du merezi hauek ilizkarretan astea. Baina ez gan, ondo pasatuko dugu. Irubi bat, kantetik kantoira. Bueno, begira. Parkezina honetan geratu gaitezke. Bai. Errekurtzo handiko neskazara, Bai, honegatik dinozu. Hau, nire lagunik onena da. Eskadeur, Eta izen hori? pues beitu, zakarrontzi baten zegoen harrapatuta. Beste tipo batzu, han, zegoen, ateratzen zaiatzen, eta zin izan zuten, nik hartu eta harrez atera nuen. Eta ordutik beti irabaten nuen nirekin. Eta norbait auto jarri ez gero, zaz! Bai, lehen ikusi dut. Bai. Eta Eskaliburri esker ez zait inoiz ipurdia otzitzen. Eta zure espataren gainean sartzen zara? Ba, azkenean fakirra bat zarela pentsatu beharko dut. Lai Lorena, Lore. Kaka zaharra, baina ero neuria! Baina ze markezina mota da hau? Nori guratzen zain horretatik babesten ez duten markezinak jartzea? Nore da Bilbon? Ale, Bendik! Behar guzu baka
baina ez dugu zuko atinalkorik egin ara. Horein minire egoten behar duguzu. Txakean, alde bendik! Lasari, bueno. Orain, udara terpetxaren aukera geratzen zaigu. Dana bere errua da, tematuta dago nirekin. Hori bai. 60 gizonen aurrean ez zaitzaien portaz zaizun. Bueno, venga, guaz. Bidetik kontatu dugu gure bizitza. Nik paso, agun! Iagi! Arantza deitu du, eta etxar daudela esan dit. Papera maitzen ibili dira. Antza denez, jende asko zegoen segurantza sozialean. Eta nongoa da neska? Kolombiakoa uste dut. Haren erreferentzialik bidatu duzue? Ezin dugu donostartu Begoñaren etxera. Haiek izango dira. Gaizto. Pizkatxo mesedez. Beitu, Begoña, hau Julia da. Zuzainduko zentzuen emakumeen. Bienvenida, Julio. Gracias. Baina, ze guapo eta zera fiesaren. Zerrik asko. Ongi etorri, Julia. Baina ama, sorderaz. Euskaz ez dakieta. Etxe honetan, Frankoren garaian be ez gendun erdaraz egiten. Alanda ze, ez gara horren hasiko. Ba horrela ez dizu lertuko. Ulertuko ez dozta ba, astiro inez gero, gainera, egiten ez badotxat, zelan ikasiko dagoa. Julia, creo que con Begoña en 4 días aprendes euskera. Etorri nire gizu kaldera lazana. Etorri. Ve a la cocina, por allí. Kafetxo bat hartuko dugu elkarregaz. Eta horrela kontatuko didazu nondi zatozi. Bai. Kafetxo bat baino txokolatetxo bat hartuko dugu. Niri txokolatie oso ondo dira Nik ere banuen etxe bat. Nik ere banuen familia bat. Nik ere banuen bizitza bat. Eta lana. Zer uste duzue, ni baino gehiago zaretela? Egorrak zarete? Iagi. Begira da zue. Iagi. Ben dago, ez naiz ikustezina. Ere, haien modukoa nintzen. Neska normala. Haien modukoa nintzen. Neska normala. Ikaslea. Nituen kristonotak ateratzen. Baina moldatzen nintzen. Gainditzen nuen. Nik dantza maite nuen. Eta egun osoa dantzan ematen nuen. Bai, inoiz ikusi zaitut dantza egiten. Osan egiten duzu. Asko galu dut. Gu mailako dantza eskolan sartzea ere lortu nuen. Pentsa. Orduan,
mutil bat ezagutu nuen. Beltzanana. Altua. Begi berdeak. Dantzari bikaina zen bera ere. Eta era bat baiten mindu nintzen. Orduan, berarekin irteten hasi nintzen, lagun berriak egin nituen. Eta gaua deskubritu nuen. Oso ondo pasatzen genuen. Gau osoa dantzan ematen genuen. Baina gauarekin batera kontsumitzen hasi ginen. Tipikoa. Gau baten krisi handia izan nuen. Eta psikiatrikoan ingresatu behar ninduten. Etzera itzuli nintzen, baina medikazioa hartu behar nuen egunero. Orduan, medikazioa lerdotuta uzten ninduenez, ezin nuen dantza eskolako erritmoa jarraitu. Horregatik, ez nuen beti tratamendua hartu. Eta tarteka, kontsumitzen jarraitzen nuen. Horrek, krisiak eragiten zizkidan. Eta ingreso gehiago. Hortik aurrerakoa, imaginatu dezakezu. Mutilagunak utzi ninduen, eskolatik bota ninduten, gurasoekin gero eta movida gehiago, kalean denbora pila, betiko lagunak galdu. Orduan, Irun utzi eta Bilbora etorri nintzen, orain dela 5 urte. Ordutik nago kalean. Bueno, hasieran kalean ez. Hasieran edo zer egiten nuen, pisu batean non egiteko eta kalean ez egoteko. Badakizu zer esan nahi dudan. Garai oso gogorra izan zen. Milagarria. Baina orain ez. Orain kalean nahiago dut, ez dut hortik berriro pasatuko. Ohitu naiz, ez naiz berriro inoren jostailu sexual izango. Eta zure gaixotasuna? Orain, hobeto. Bueno, tarteka. Ja, ez dut kontsumitzen. Bueno, garagardoa besterik ez. Eta medikazioa ia beti hartzen dut. Baina ahotsak hor daude. Joan eta etorri egiten dute. Gehienetan kontrolatzen ditut, baina batzuetan zaila da. Hori zen gertatzen zitzaizuna, ezagutu zintudan egunean, ahotsak. Bai. Bueno, eta zu, zein da zure historia? Nirea ere ez da oso originala. Ni unibertsitatean nenbilen, magisteritza ikasten. Irakaslea izan nahi nuen. Bueno, irakaslea edo abeslaria. Badakizu zenbat gustatzen zaidan abestea. Hori nintzen ni. Neska normala, ikasketak eta lagunak beste arazorik ez zeukana. Zoritzarreko egun batean, nire aita eta ama istripu batean galdu arte. Hora utzi zen nire mundua. Baina zergatik izan behar da mundu hain kabroia eta zoritzarrekoa. Norrendu dit! Hori naiz ni. Zoritzarra, kasualitatea, patua edo zoria. Baina zuetza. Mister Sartez! Baina, utzitamun aurkezpenak. Ona, jolaztu. Az gaitezen zozketarekin, hemen milaka premio daude zuen artean banatzeko! Ea, zu, hartu papeleta bat. Zuretzat, pelutxezko dragoi erraldoi bat! Txalo! Baina,
Baina ze ondo! Beste sari bat! Alergia pelutzari, txalo beroa! Urrengoa. Ea, zu. Utsi pentsatzen. Zu kilolari itxura duzu. Bai. Zuretzat, futbolean abiatzeko doain guztiak. Abiadura, indarra, psikomotrizitate bikaina! Bueno, a ver. Oso argia ez ari izango. Azken finean, futbolaria izateko. Irabazi dugu aririek baino golgan, gehiago sartu dugulako. Futbola olakoa da. Amaikaren kontua. Ez da gari txikiri. Irabazi dugu golgan sartu dugulako. Futbola olakoa da. Ez da gari txikiri. Eta argi, zaria osatzeko, atetik edaituko dizu, fitxaketa milionarioa! Ez! Belauneko lezioa, futbola utzi beharko duzu motel, txalo bero! Ikus ezagun hor dagoen eska hori. Neska normala. Gurasoak dituen. Ikaslea da. Zoriontsua. Lagunak ditu. Bai, gustoko dut. Zuretzat, gaurko sari nagusia! Autoistripu zoragarria! Ez. Baina ez kezkatu. Istripua ez duzuzuk izan. Zure gurasoek baizik! Txalo! Ez kezkatu. Ez naizen giztoa. Ez dira tetraplezkoa beratu. Ez da paralitiko ere. Ez dituzu gurpildun aulkipi bultzatu beharrik izan. Ez kezkatu. Badakizu zerbaitik. Errepidean bertan hilko direlako! Txalo bero bat! Txalo bero bat! Juventus berrian entzat! Zer? Gutxiegi dela iruditzen zaizue? Bale, behar bada bai sari nagusia izateko. Baina dena ez da txarra izango. Aseguruan kobratuko duzu. Bueno. Parte txiki bat. Zeren zuraitari urteko kuota pasatuko zain. Eta hortik aurrera. Depresioa. Ikasketetan porrot. Karrera utzi. Tristesia handiagoa. Eta droga. Eta parranda. Eta dirua zautu. Eta bankoari etxea zor. Eta lan egin. Eta bestelako lanak. Eta oraindik ez zara llegatuko. Eta zorrak. Eta tripetan utza. Eta desauzioa. Etxegabetzea. Epailea. Idazkari judiziala. Bankua. Eta negarrak. Eta polizia. Eta iuak. Eta maltak kalean. Eta... Ez egin negarri. Ez kezkatu. Ez izan. Dena zatxara. Bai. Etxe bat galdu duzu. Baina kale guztiak irabazi! Horrela bukatu zen alaba bakarra unibertsitate ikasle hura, kalean. Horixe da nire historia.
Bueno, Pocholo. Sí, mañana hablamos otra vez, tú tranquilo. Pásatelo bien en la escuela, ¿eh? Sí, aquí estamos todos muy bien, tú tranquilo. Mamá también. Pero te dejo con ella. ¡Agur, guapo! Adiós, mi rey. Hágale caso a la abuela y pórtese bien en la escuela, ¿vale? Mañana le llamo otra vez. Sí, yo también lo extraño mucho. Un beso. Murtilau. Gero eta guapoago dago, Eta gainera, cariñoso. Zer da, ba? Segon, hola. Utxien espero duzu nien, buetan guazan. Eta Iban, zinatute gogo. Dios la oiga. Begoña, gero eta ez du handiago dekozu. Medikura joan behar gara. Tontakeria. Katarrotxu bat baino ez da? Arratsaldeon, Begoña, ez duka hori zait bat gustatzen, Zan dotan, medikura joan behar dugula. Eskatu benetan. Ez da zer. Bueno, baina bihar horrela jarraitzen baduzu, lanbia egitera eramango zaitu. Falta gabe. Por cierto, badakizu ez ere gunden gau? Ez da nire urte betetzen izango, da? Ez. Zure urte betetzea nudan da, eta oraindik asko falta da. Gaur, duela 2 urte llegatu nintzen ni hitz honetara. 2 urte ja? Ze aska pasatzen duen denbora. Txokolatie prestatu zen nun eta berro ibili zinen. Nik ez neban zer ulertutik. Kolonbiatik adu berrien nintzen eta oso galduten nengoen. Bai, gogoan deko bai. Izilik egon zinen bai. Guztiz lotxatute. Eta bertorain, ze ondo egiten dozun. Beharrez, bestela zeugaz, ez ara iziltzen eta. Bueno, hau kontakatibo bat da, Kontakatilu. Bai, itzontzia, asko hitz egiten duzula esan nahi du. Bai, neku erba asko egiten dut. Baina Begoña nola zen hori? Zozoak, beleari... Ipurbeltz! Hain azkar ikasten duen neska hau, Zaten Begoña, ea zer izaten diguten ospitalean. Galuri nora ezean piztia den kalean iria dut begira kaiola bat osatzen bihotz gabe ez dit irteten usten bakarrik iunpetan ametzik eskartoietan hemen naiz begira ikus nazakezue bestela zer desagertzen ari naiz ala zuek itzultzen ta nire ondoan itzazten duzue ta nire aurrean begiak iuntzen.
zuen begitzietan zabaltzen den irudiaren ilunak ala zuek itzultzen ta gure ondoan itxausten duzue ta gure aurrean begiak iluntzen argigarriegia baitira gure nora eza. Zelako kanta polite, zuk egin duzu? Eskerrik asko, bai, nik konposatu dut. Oso abesti polita da, tristie, baina oso polite. Eskerrik asko, egoten gine zara. Gainera oso uzgozu dago zu. Benetan, oso gustatu jasura bestie. Eskertzen dizut benetan. Normalean jendea ez da kanta gelditzen entzutera. Eta gutxi batzuek txanpon bate ematen diate, baina ni ikusi gabe. Ba, eur galtzen dabe. Bizkaiera polite daukasun. Nongoa zara? Nire euskeri oso txartu egiten dut, ez? Ez. Oso ondo egiten duzu. Oso. Ni ama bazaitzen dut, Begoña, eta horrek niri euskera erakusten dau. Dosta, barkatu. Oso gaitzorik dago, eta bendik ospitaletik nato, está muy malito. Espero dut azkar usatzie. Bueno, Julia naiz, Kolombiakoa. Ni nora, Bilboko zentrokoa. Bueno, kafe baten bilatera naiz, nahi duzu bai? Ale, mendik, ez omi dugu gara, gu zoritzarara ekartzen dugu. Ale gugatik gure podorik baduzu burutu nahi. Bueno, nora, bano ospitalera berriro. Agur, eskerrik asko, agur. Bati benetan, Beti berdin. Zaila den etxe bat lortzea, horren beste etxe utz hor daudenean, aspaldi betidanik, lekurik ez eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Nork ez du merezi aukera bat, labor mazarago doan etxe batean bizitzeko, zutondo baten epeltasun goxora itzultzeko. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzera, kondenatu gintuztenei, paperezko harrezien eta etengabeko negu baten menpegaren oi, herri hau denona da, zuek gu gara. Ta ze zaila den etxe bat lortzea, hainbeste etxe utz hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, ta denontzat da lekua hemen.
babestu dezagun elkar. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzea, kondenatu gintuztenei. Paperezko harresiek eta etengabeko negu baten menpegaren hoi, herri hau denona da. Zalantzaren lurraldean oinak elkar lotuta dantzatzera, kondenatu gintuztenei. Paperezko harresiek eta etengabeko negu baten menpegaren hoi, herri hau denona da. Zuek gara. Zertarako zan digun zure anaiak ona etortzeko. Ospitaleko txanak antolatu nahi ditu antza. Seguruenik ama denbora asko eman behar izango du ba. Eta txanda guztiak Juliak egin zitzan. Juliak egin ez ditzan? Eta zertarako hostia ordaintzen diogu ba? Bueno, miren, ez gaitezen hasi. Aizu. Aizu. Zer zelan dago ama. Momentuz, egonkor. Medikoak izan digute horrela egon daitekela hainbat egun. Arantza geratu da bertan. Bai? Baina zelan? Egonkor zegoela esan digute orain dela ordu bete. Bale. Orain zegoa zalo. Zer gertatu da? Arantza zar. Ama hilda. Dolu minak. Asko sentitzen dut. Bigarren ama bat zen niretzat, benetan. Berak zeube asko maite zintuen zu, Julia. Ospitalera joan beharko zenukete. Nik okupatua naiz, eta baina gauza guztietaz. Bai. Ba, goa zantxo, nire kotzien junko. Nire joan naiz, inportez bajatzuek. Ez, zu joan deskantzatzera. Gainera, bihar laguntza beharko dugu amaren gauzarekin. Plantak egiteari. Nirekin ez duzu disimulatu behar. Badakik nik ondo nolakak zareten zuez. Zer ez da gure duzu? Que dejes tus monsergas. Y que ya puedes ir recogiendo todas tus cosas. Zure lan hemen amaitu da? Begira. Hemen duzu hilabete honetako dirua? Horrengo hilabeteko ere bat. Hartu zure gauzak eta oso. Badakilan abokatu dutela, baina berandu da eta ez dago nondu egin. Ezin dut gorko gabe hemen pasatu. Ez zaitut hemen utziko Begoñaren gauza guztiekin. Diru asko daukazu, bilatu hotel bat edo horrelako zerbait.
Hola. Julia, amiga, ¿cómo le va todo? No sé qué hacer. ¿Qué le pasó? ¿Sabes? La abuelita que cuidaba estaba malita en el hospital. Sí. Bueno, pues falleció recientemente y no sé qué hacer. Su nuera me botó de la casa sin apenas darme tiempo a recoger mis cosas. ¿Qué les agradece? Al menos le habré pagado el sueldo de este mes. Sí, bueno, y el del mes que viene, pero el problema no es ese. El problema es que no tengo dónde ir y, no sé, ¿podría ir con vosotros? Julia, ya tú sabes que mi marido y yo compartimos piso con otras dos parejas. Además, el departamento es muy chico. Lo siento, pero no va a poder ser. Vale, gracias de todas formas. Coja el dinero que le dieron y vaya a una pensión. Ya mañana tendrá tiempo de buscar piso. Vale, gracias. Adiós. Estos babosos, badakit nortzuk diren. Harrapatu egingo ditut dik horiek. Harrapatu egingo ditut, gutxien espero te dan, tazaz! Dena lapurtu doztie. Pasaportie, mobilie. Dena. Lasai, bihar zerbitzu sozialetara joango gara eta han zelaketa tramitatu izango duzu. Lehen ondo aterako da. Baina ez egon esperantzu faltzurik. Ezen ez da ondo aterako. Mr. Sortesek berritan hartu gaitu. Esan dizun, guk zoritzen errakatzen dugula. Ez egin kasu honi, beti ikusten du kotiller diutxik. No, es que no lo entienden. Ni me hagan joidako eta diru hori behar nuen tratamendu ordaintzeko. Eta orain, ezin dut ez hori egin, ez Kolombiara bueltatu, ez ez. Zer egiten dut orain, Prostituzioa! Hori ez! Orain descansatu. Bihar zerbitzu sozialetara joango gara, eta han ikusiko dugu zer egin. Egun argi izena ikusten dobeto. Eukartu egin da. Behin, zin egin nion nire buruari, ez nintzela berriro gizon batekin oheratuko aterpe baten truke. Eta ez dio neska honi hori egiten utziko. Ez. Nik berreskuratuko dut bere dirua. Bai. Hau ez da Mr. Sotesen atzapertan eroriko. Agur! Iagi!
Egunon. Kaixo. Hori, behar duzuta. Eskerrik asko. Eta Iargi? Atzo, zure gartu zinean joan zen, korrika. Zure gauza berreskuratu behar zituela esan zuen eta korrika joan zen. Badakizu zoro aldiak ematen dionean. Ez da zartuko arazotan nire erruagatik, ez? Ez, lasai. Bere burua badaki zaintzen. Bere betiko eskinan egongo da. Bueno, orain zerbitzu zeleta jango gara eta sortapur batekin han aterpe bat bilatuko dizute. Bai. Hemen errodatuta zaude? Zer da hori? Ea enpadronatuta zauden. Ah, bai, Paola nire lagunaren helbidean enpadronatu nintzen, ailegatu nintzenean. Jo, beto, bestela izorratuta zaude. Julia? Zeu zera? Arantza! Baina, non zartu zera? Pilo bat aldizte ditu izu. Zergatik joan zinen egunare etxekitik ez ezan gabe. Nintzen joan, nire lekuetan ninduen. Izan ziren abokatu dutela eta zin nintzen etzean geratu. Zuge gorri hori, diru eskatu eta presaka eta zalpenik eman gabe arte egin zenuela esan zego. Baina, zer egiten duzu kalean? Dena lapurtu doztie, dena. Eta lagun hau lagundu didate. Bueno, hau nora da. Aizea Iargi baina, ez da ginen dagoen. Bueno, bani orain lanean egin behar dut, baina badakit. Hartu begunaren etziko hitzak eta joanera. Bertan geratuko zara zerbait topatu arte, bale? Baina, nik ezin dut horrelako alokairu bat pagatu. Bueno, ez kezkartu gain horregatik. Zuk ere joan altzara. Oso berandu noa, gero arte. Eskerrik asko Arantza, Dios la bendiga. Azkenean, Ilargia erratuta zegoen eta ez dugu beti sortetzara erakargo. Orain, bengoz. Bueno, sortea Arantza da. Eta mama. Venga, guaz. Ilargi bilatuko du. Vale. Antzon, ez jakin norekin egon naizen. Juliarekin. Juliarekin? Horretaz hitz egin behar nizun. Zer ba? Badakizu, Mikel eta biok notario horrenean egon garela, amaren testamendua dela eta. Bai. Ez ez jakin nori utzi dion amatetzea. Ez esan, Juliari. Bai, gutun bat utzi du esanez, guri dana eman digula. Eta zorionez, denetarik daukagula. Eta Juliak geu baino gehiago behar duela. Zure ama antzaztura kilokeraino, zelako emakumea. Eta zure anaia nola hartu du? Ondo, baina gustatuko litzaidake Mirenen aurpegia ikustea, Mikelek albistea eman dionean. Eta nire ere bai. Bueno, etzera noa, orain egongo gara, bale? Bai, Agur. seguro. Iargi! Iargi! Uno! Iargi!
Jarri! Ilargi! Ilargi! Jarri! Ilargi! Ilargi! Jarri! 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 Bueno, Ilargi hil egin da. Eta ni, haren aluzinazioa naizenez. Agur esan behar dizuet. Bai. Badakit zer zabitaten pentsatzen. Orain, antzeslanari amaiera emateko protagonistaren azken hitzalditzoa. Ba ez. Erratuta zaudete. Ni ez naiz obranen protagonista. Bai. Egia da, hiru emakume hauen historiaren abiapuntua. Neu naizela, Mr. Sortes Octeretxo. Eta bai, sorte kontua izan daiteke seme-alaba baten gaixotasuna. Edota istripu berberan guraso biak galtzea. Baita gaixotasun mental bat garatzea ere. Baina hortik aurrera, Julia, Ilargi eta Norari eta zein guztia, ez duten nirekin zerikusirik. Pairatzen dituzten lan baldintza duingabea. Machismo, arrasakeria, ganorazko mediku arretarik ez izatea, alokairu sozialen falta, etxegabetzea eta bazterkeria, ez dira kasualitateren fruitua. Beraz, ez leporatu horiek niri. Horiek guztiak, injustiziaren kontuak dira. Eta, nortzuk dira injustizia horren arduradunak? Nortzuk dira injustizia horren aurrean isildu, makurtu, edota beste lekura begiratzen dutena? Ez. Ni, ez nahi sobranen protagonista. Hori, beste nonbaiten biatu beharko duzu. Baina, dena dela, ez egin kasu handirik niri. Azken finean bakarrik, zer baten aluzinazio besterik ez naiz. Eta hor, fikzioa da. Antzerkia! Beraz, ez larritu. Ez harri aurpegi hori. Ez. Zeren, hemen ikusitakoa. Ez baita zuei ikuslen baiteok. Gertatu zaizuen zerbait. Ez da? Entzantzeko izkina hortan atzodanik inork ez du bota nahi ez da bertan eserik ere atzo justu zen plaza hortako merkatu ondoko lehen eselekua taia daztu inork beteko uda beteko gauetan arditzagun aulki utzak ta zor dezagun aulkioko bat bihurtzeko zuen utzuneak bizinda nola bat
aldatu dezakeen ez dagoen zerbait. Hutsune batek irensten gaitu, ekaitzik handiena balitza. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik, ta ezinetik, ardezagun atzeden aurki utzetan. Arditzagun aurki utzak, ta zor dezagun aurki joko bat bihurtzeko zuen.